Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Baina zauria ez dut topatzen inundik, benetan aldatorkit pozarraietatik, ala ez oten abil neu bere atzetik. Gaurkoan ere San Francisco plazara hurbildu gara. Bertan Miren Zabaleta dugu gurekin hitz egiteko. Prest, zer moduz, Miren? Oso ongi. Lehenik eta behin aurkeztu ezazu zure burua. Bueno, pentsatu galdera zaila dela, ez? Baina, bueno, esan genezake Iruñekoa naizela, 36 urte ditut, ikasketaz abokatua, eta, bueno, ezaugarri batzuk edo nabarmentzagatik, nafartarra eta beraz euskalduna, feminista eta Euskal Herriaren independentzia zalea. Beraz, nun sortua? Iruñan. Eta nungo egiten duzu zure burua? Hemengoa, Iruñekoa, zalantza gabe. Galetu nahi dizut zure aurretako lehen oroitzapena zein den? Pentsatzen dut lehenengo oroitzapenak oso lotuak daudela eskolari eta bueno, horre egin genuen ibilbideari. Nik eskola ezagutu nuen finkoa 11 urte edo nituela, Amaiur ikastola Iturraman, sortu berria izan zen garai hartan. Eta lehenagoko oroitzapenak ditut Fiteron eta horri bile ginen bajera ezberdinetan, oraindik Iruñan ez zegoelako euskaraz sare publikoan ikasteko aukerarik, eta horiek dira nire aurreneko oroitzapenak, segurazki, bai. Eta nun eta nola bizi izan zenuen zure haurtzaroa? Hemen Iruñan, eta asteburutan ere askotan Leitzan, familiarekin, eta oroitzapen politak ditut, txikitako garaietakoa, bai. Eta txikitan zertan jolasten zinen? Zertan? Nik uste dut nahiko kakotxen artean edo estereotipoen arabera mutikoa izan nintzela. Gustatzen zitzaidan txabolak egitea, gustatzen zitzaidan animali txoen atzetik korrika ibiltzea, ez nintzen oso muñeka zalea, pelutxak eta hola bai, baina muñekak ez. Eta, pixkat handitzen hasi nintzenean ere ez nintzen superpop eta holakoak gehiegi behiratzeko, baizik eta gehiago mutilen inguruko joku horietan, putzuetan eta holako gauzetan ibiltzen zenetakoa. Osea, zikintza gustatzen zitzaienetakoa. Eta eskola garaiak nola oroitzen dituzu? Koloretan, txuri beltzean? Koloretan eta pixkatxo bat zikinak. Agian horregatik, ez? Holako jokuetan ibiltzea gustatzen zitzaidalako. Koloretan, bai. Haunditzearekin zer izan nahi zenuen? Haunditzearekin zer izan nahi nuen? Nik uste dut oso ameslaria izan nintzela txiki-txikitatik, eta agian orain ere naiz. Eta bere garaian, uste dut lagun bati esan niola gustatuko litzaidakela izatea, edo kantautorea, edo idazlea, edo abokatua. Kantautorea ezinezkoa da, oso gaizki abesten dut, idazlea horretarako ausartu egin behar zara, eta abokatu ikasi nun, baina edozein kasutan iduritzen zait dela romantizismo puntu hori banuelako, ez? Inkonformismoaren asunto horretatik zeo zer jendeari kontatzeko gogoa edo adierazteko gogoa edo baina uste dut horrek adierazten duela gehiago barruan neukan sumenditxoa ameslari hori ateratzeko gogoa, besterik gabe. Orduan, gauza zehatzik ez, gauza ideia asko, bai. Eta beraz gazte garaiei ekingo diogu baita ere? Nola bizi izan zenuen zure gazte garaia? Oso ongi, ez? Pentsatze dute mugitua, Euskal Herriko gazte asko bezala, mundu osokoak, baina gero Euskal Herrian ezaugarri propioak ere badauzkagu eta
pues, ikasten nun, baina baita ere konprometitzen hasi nintzen, eta baita ere parrandan ateratzen nintzen, eta bizitza gustoko duen, eta beste mundu batekin ere ametsu egiten duen, gazte baten bizitza. Euskal Herrian, 80, 2000 garren urteetan kokatuta, beraz urte mugitu haietan, gauza guzti horietan ere, aritzen zena, ez. Aipatu didazu zuzenbidea ikasi zenuela, nire galdera da, bokazioz edo ala beharrez? Bueno, egia da, nire inguruan abokatu asko daude ere, orduan horrek ere igual pista-pista markatzen dizu, eta gero beti dago ameslariaren puntu hori. Nik uste dut erabakitze dezunean zer ikasi ere gauzak ez dituzu oso argi. Baina bai argi duzuna da zer idealizatze duzun, ez? Eta iruditzen zitzaidan, ogibide horretatik ere bazegoela, agian gauza batzuk, defendatzerik, edo egiterik, edo pixkat hortik, ez? Gero egia da ikasten zazenean romantizismo hori normalean komunzuletik bera juten dela, baina hortikan aukeratutako karrera bat da, eta gero hortikan aurrera, orain ere saiatzen naiz, eremu horretan, hainbat gauzetan lan egiten edo ekarpena egiten, bereziki atentzioa deitzen didaten esparruetan, ez? Kasu honetan zuzenbide penitenziarioaren eremuan eta presoen egoerari oso lotuta. Eta gaztetan errebeldea zinen, Miren? Bai, eske ezin dut besterik esan, beti izan naiz, inkonformista hutsa eta gaztetan deno daukagu puntu hori, puntu hori nik bideratu dut beti ez munduaren kontra edo nire ingurukoei mina egitera edo olakorik ez sekula, baizik eta gehiago konpromisoari lotuta eta proiektu kolektiboetan aritzari lotuta. Orduan nik uste dut, errebeldia puntu hori ongi kanalizatu nuela. Hori bakoitzak pentsatuko du bere modura, baina iduritzen zait hori hobeagoa dela destrukziorako bidera eramatea baino, ez? Eta pozik, bai. Gurasoen etxetikat, zer adinarekin jarri zinen bizitzen? Nahiko azkar, zuzenbidea bukatu, 21-22 urterekin, eta ja etxetik alde egin nuen, eta hemen Iruñeko bihotzera alde zarrera etorri nintzen beste bilagunekin batera. Eta ordutikan etxetik kanpo bizi naiz. Bizi lanerako edo lan egin bizitzeko? Uste dut kontraesan hori berria dela. Nik adibidez galdetuko banio hori nire aiton amonei, bereziki baserrian bizi zirenei, erantzungo lukete hori falazia bat dela, ez dela kontraesan bat, lana eta bizitzaren artekoa, lana bizitzaren parte bat dela. Erantzungo lukete eta lana ere badela zerbait positiboa. Eta uste dut Euskaldunen izaeran ere hori horrela izan dela duela oso gutxira arte. Lana ongi ulertuta, izan daitekela zerbait ere persona bezala hobeagoa egiten gaituena. Orduan, ni langilea naiz, lanzalea naiz. Lan egonkorra, lan bakoitzari gustatzen zaionaren araberakoa alden neurrian, uste dut bizitzaren parte dela, ez nituzke kontra jarriko. Eta adina aitzinera joan ahala, uste duzu bizitzarekiko ikuspuntua ere aldatzen joaten dela? Bai, aldatzen da, eta nik uste dut gero bakoitzaren bizipenek ere asko marrazten dute hori, eta lasaitzen dira, ez? Hainbat gauza, baina egingo nuke ere apologia bat gaztetasuna beti norberaren buruan dagoenarena eta ez konformatzea pragmatismoa eta realismoa gauza berdina balira bezala. Realista izatea gauza bada eta ameslaria izateko aukerak ere badaude realista izanik, ez? Eta, hortxe, baina aldatzen da, bakoitzaren esperientzia vitalari oso lotutaren oski baietz. Honezkero ikasia, nago gerizpean, itzalaria zalean eusteko bestian, aldiz uzkurtu eta guztu saiespean, bihotza somatzen dut eguzki eskean, berriz miau, luze dira. Politikagintza hainbat aldetatik tokatu zaizu bizitzea, Miren. Guazen ikusleak baitere kokatzera. Gazte garaiak eta politika. Nola bizi izan zenituen?
Bueno, aipatu izan dugun bezala ez, bakoitza da bere garaiko semea edo alaba, eta ni nire garaiko alaba naiz. Orduan nire gaztaroa 80garren, 2000garren urte haietan Euskal Herrian eta Iruñan kokatu behar da, eta garai horietan errebeldia puntu bat eta utopia puntu bat ere daukan gazte baten larrutan, ez? Orduan gazte-gaztetatik politikarekiko harremana mantendu dut. Nik politika esan behar da ulertzen dudala ez soilik instituzioei lotutako zerbait bezala, baizik eta gizarte bat eraldatzeko edozein konpromiso mota bezala, ez? Orduan gazte-gaztetatik horretan ere aritua izan naiz, eta ziurrenik gaztaroa eta ikasketa garaia markatu zuen etapa ikasle abertzaleaken eman nuen. Bertan bozeramaile lanak egin nituen, eta garai horretako anekdota bezala edo askotan gogoratu izan dugu UPV-ko errektore gai bezala aurkeztu genuela Iruñako unibertsitatean matrikulatua zegoen ikasle bat protesta egiteko modu bezala. Eta horrelako gauzetan ere aritu izan gara, itxialdiak, manifestaldiak, denetarik garai hartan. Eta gero ikasle garaia bukatuta ezker abertzalean militatzen ere hasi nintzen, eta ziurrenik 2009an espetxeratua izan nintzen arte, garai horretar arte konpromisoa hola garatu nuen. 2009an aipatu duzu, atxilotu zintuztela, eta zeintzuk dira eman zituzten argibideak edo erabaki hori aukeratzeko edo? Ezker abertzalea garai horretan legez kanpo zegoen, eta testuingurua zen, Loiolako negoziaketak hautsi eta gero, urte gutxi lehenago egon zen etaren suetena bertan bera gelditu zela, eta horrekin batera ere, oro har, irtenbide baketsu eta negoziatu bat Euskal Gatazkari bilatzeko aukera, eta testuinguru horretan, errepresioa jotako testuinguru batean ere, ezker abertzalearen baitan, estrategia aldaketaren inguruko eztabaida zabaltzen hasi zen, ez? Hau da, nolabait esateko ezker abertzaleak bide baketsu, demokratiko eta zibidatik aurrera egiteko unean ote geunden edo ez. Eta gu 2009an atxilotu gintuztenean, eztabaida horretan murgilduta geunden kideetako batzuk, atxilotuak izan ginen. Personarik ezagunenak Arnaldo Otegi eta Rafa Diez bera ziren, eta beraiekin batera gazteagoak ginen beste 3 pertsona atxilotu gintuzten. Orduan, salaketa nolabait esatearren zen, ezker abertzalearen baitan eztabaida hori sustatzea eta hortxe kontra esana, ez? Ezker abertzaleak bide baketsu eta demokratikoetatik aurrera egiteko apostua egiten genuenok, nolabait atxilotu gintuztela, ziurrenik estatuak kalkulo bat egin zuelako eta nahiago zuelako konfrontazioa aurreko termino horietan mantendu eta ez horrelako egoera bateri bide eman, ez? Orduan, juridikoki, politikoki eta zentzu guztietan, gure ustez bidegabea zen egoera bat eman zen, eta kondenatuak izan ginen audientzia nazionalean, kondena hori berretsia izan zen espetxean geundela Tribunal Konstituzionalarengatik, eta gaur-gaurkoz Europako Estrasburgon dagoen epai bat da. Eta hortikan aurrera ikusteko dago, azkenerako instantzia horietan ere nola gelditzen den auzia. Edo ezein kasutan guk eskerrak besterik ematea ez daukagu, garai horretan Euskal Gizarteak ez bakarrik ezker abertzalea baizik, eta Euskal Gizarteak oso ongi irakurri zuelako atxiloketa horiek aldaketa estrategiko hori ematea ekiditzeko egin zituztela, eta horren aurrean eztabaida azkartu eta ezker abertzalearen oinarriek beraiek 10.000 pertsona baino gehiagoren parte hartzarekin erabaki zuten nolabait eztabaida hori bultzatzea eta ezker abertzaleak estrategia aldaketa hori edo bultzatzea. Eta gaur-gaurkoz esan dezakegu, nahiko argi dagoela zein gauden bakearen aldeko
eremuan eta zeinek jarraitzen duen bakearen etsai izaten herri hontan, ez? Baina egunean esan genuen, eta orain ere esaten dugu, bakea borrokatu behar den balio bat ere bada, herri honek bakea nahi du, bakerako eskubidea dauka, eta horretarako ere aurrean ditugun estadoekin borroka latza dugu, eta herri honek ere badu eskubidea bere buruaren jabe izateko, eta hori herritarren gehiengoekin lortzeko, ez? Zinez, zaila da, gogorra da, espetxean egotea ez da erresa, inorentzako, eta 6 urte edo 6 urte terdi beste kide batzuen kasuan eman genituen espetxean, ez? Baina uste dute denok esan dezakegula zalantzarik gabe berresten garela egindako autu horretan, eta bidesari hori ordaindu dugun bakarrak ez gara gu geu izan, herri honetan historia luzea dugu, eta uste dugu gure ekarpentxo txikia ere egin genuela horretan, ez. Han barruan ere, irten bideak izten ituen ikasketaren bat ere egin zenuen, burua modu batera edo bestera okupatua edo izan zenuen? Bai, bakoitzak bere izaera ere mantentzen du barruan, ez? Orduan, ikasketa berri batzuk ere egiteko probestu nuen, filosofia ikasi nuen barruan, baina horretaz gainera ere, kirola, irakurri, eskulanak, barruan egite ditugun halako gauza mordo bat ere egin ditun, eta jendeak esaten zian, ze denborarekin aspertuta egongo zara, ez? Eta aspertzea ere jarrera da. Eta nire kasuan ez nintzen aspertu, hori ez da hitza, ez? Eta hortikan ere gauza honak ikasten dituzu, nik uste dut persona hobeagoak garela edo orain, zergatik giza kondizioa bere behekoenean ezagutu duzunean, lokatzetan bizi izan zarenean, egoera bortitzenetan bizi izan zarenean, hoberenak ere ikasten dituzulako, ez? Eta nik uste dut horrek uxatzen dituela artifizio guztiak, eta ongi dagoela ere hortikan zeo zer ona ateratzerik. Ez diot inori gomendatzen, espetxeak, baina. Eta 2015ean izan zen atera zinen urtea, ezta? Hortik aurrera nola planteatu nahi zenuen zure bizitza? Ni bizi gogoz atera nintzen, kriston bizi gogoz, eta orduan, badago jende bat esaten duna ez dakiz zer egin nire bizitzarekin. Oparitu niri, zen niri okurritzen zaizkit gauza oso on asko, egin daitezkenak bizitza honetan, ez? Eta urteak ez dute ematen egin nahiko genituzken gauza guztiak egin nahi izateko. Espiritu horrekin atera nintzen eta gauza batzuk ere oso argi, ez? Bata konpromisoarekin jarraitzeko gogoa, Euskal Herriarekin eta pixkat irekitako bidearekin, eta baita ere nola ez, personalagoak edo vitalagoak diren proiektu ezberdinak ere garatzeko asmoz, ez? Bai zuzenbideari lotutako hainbat eremuetan, edo baita ere familia edo personalagoak diren eremu horietan. Beraz, atera, eta gutxira baita ere Nafarroa sortuko koordinatzaile nagusia izendatu zintuzten. Goazen kokatzera, noiz sortu zen sortu? Sortu zen, edo legeztatua izan zen 2012 urtean, gu espetxean geunden, EH Bildu ere aurkeztu zen aurreneko aldiz hauteskundetara 2011an, eta gero 2015ean ere barruan geunden, hauteskunde haietan. Esan behar dut nire lehenengo bozka legala, paradogikoa badirudi ere, espetxean eman nuela, eta horrek sortzen duenez, bisipoxarekin, Iruñan ere halako aldaketari ekarpena egiten ari niolako kasunetan nik neuk, espetxetik, baina paradogikoa da egoera hori, ez. Orduan atera ginenean, EH Bildu eta sortuak zeuden, egia da ezker abertzalearen barruan eta sorturen inguruan krisi egoera bat zegoela, 2015-2016 urte haietan, gu atera ginenean sorturen birfundazio prozesua egin genuen. Hau da esan ohiko kongresu bat izan, baizik eta bere burua birfundatu nahi duen edo eraberritu nahi duen alderdi mugimendu politiko batez. Eta birfundazio hori egiteko, bersortze hori egiteko,
hainbat personak hartu genuen bide hori sustatzeko erantzunkizuna. Eta testuinguru horretan berkonektatu nuen eta testuinguru horretan Nafarroako ardura hartu nuen. Eta berkonektatze hori aipatu diazuna, argi zenuen nahi zenuela politikan lan egitea edo suertatu zelako izan zen? Nire ustez, politikan lan egitearena epealdi batean egiten den zerbait da, eta bereziki lan egitearena nik ulertzen dut ordu gehiagoz konpromisoa bete ahal izateko bitarteko bat bezala. Ez da helburu bat bere horretan, baizik eta bitarteko bat, momentu batzuetan ordu gehiago horretan dedikatu ahal izateko. Nire kasuan saiatzen naiz konpatibilizatzen hori ere edo konpatibilizatzen dut beste eremu batzuetan, kasunetan zuzenbidean egiten ditudan hainbat gauzatxorekin hain zuzen ere ez dudalako ulertzen hori betirako esparru bat denik. Beraz, lanpostua baino da militantzian konpromisoa ordu gehiagoz eskaini ahal izateko egiten duzun bitarteko bat, ez? Zuzenbidean ibiltzen zaren, edo lanean zaudela aipatu didazu, gustora zaude egiten duzun lanarekin? Nik gauza oso mugatu edo zehatz bat egiten dut, eta da espetxe zuzenbideari lotutako hainbat gauza eta garatu, eta badauzka bere alde onak eta bere alde gogorrak, baina hori bada, nolabait esateagatik espetxetik ere dakardan bokazio bat edo gogo bat edo borondate bat, eta horretan ere aritzea gustatzen zait. Beraz, politikak ze gauza onak eta ez onak eman dizkizu zure bizitzan? Nik uste dudela energia sortzaile eta energia xurgatzaile bat. Energia sortzailea da gauzak aldatzeko bokazioz egite dituzunean energia sortzen zulako. Hau da, logureak logurea deitzen du, gozea deitzen du, gauzak egiteak gauza gehiago egiteko gogoa deitzen du. Eraldaketa gogoz lan egiteak eraldaketa gehiago, sortzeko bokazioa ekartzen du. Hori da bere alde ona, energia sortzen du eta politika gintzan modu ireki batean aritzeak energia sortzen du. Eta energia xurgatzen du, ziurrenik zure egunerokoaren 24 ordu ere xurgatzen dituelako, eta horrek ere batzuetan nekea eta serreak ere ekartzen ditu. Baina alde hoberena zalantzarik gabe da jendearekin elkarlanean lan egiten duzula. Kolektibidade baten barruan eta ideiak jende ezberdinarekin trukatzen eta denen artean aurrera bulkatzen, eta nik uste dut hori dela gauzarik politena. Zure ibilbidearen barruko balorazio bat eskatuko dizut, Miren, ze sentimendu eta sentsazio loratzen zaizkizu? Sentimendu nik uste dut onak. Gaztea naiz edo, ez oso heldua esango dut, eta sentsazio daukaz bizitza oparoa izan dudala. Eta oraindikan gauza askoz ere gehiago egin ditzake dela beste jende askorekin batera, eta orduan uste dut munduan dagoen sentsaziorik hoberena dela bizitza bizi izan duzunaren sentipena izatea, eta bizitza edan duzunaren sentsazioa izatea. Eta hori beste jendearekin konpartitzea izugarria. Iduritzen zait orduan nik uste dut atzera begiratuta, momentu gogorrak bai, baina bizitzea trukua izan beharko luke. Orduan ongi. Eta bizitzako ze momentutan aurkitzen zara orain? Momentu on batean, nik uste dut, momentu oso on batean. Txoriburukeria dirudi, baina badakit zein zen. Badakit zein nahi zen, badakit ze pentsatzen dudan, badakit zeren alde merezi duen aritzeak, badakit leialtasunak personalak eta kolektiboak non dauzkadan, badakit sustraiak non dauzkadan, eta sustraiak dituenak ere badauka zerurantz infinitora igotzeko aukera, orduan momentu on batean nago. Miren, Nafarroa gaur egun nola ikusten duzu?
Bueno, ni oso baikorra naiz Nafarroako egoerarekin, eta baikorra naiz, 2015ean aldaketa politikoa gertatu zen Nafarroako instituzioetan eta herri nagusietan, eta hori posible izan zen, hamarkada luzeetan, kaleetan eta esparru ezberdinetan lan eta borrokan ibili den jendeari esker, eta iduritzen zait, horrek adierazi duela, badaudela beste gehiengo batzuk handitzen ari direnak, eta Nafarroa gorri, more eta anitz batean sinisten dutenak. Orduan, baikorra naiz, iduritzen zaidalako horrek adierazten duela etorkizuneko bidea, egia da ere ikusten ditudala, aldaketa politikoak ez dituela ekarri ziurrenik sektore guztiek espero genituen aldaketak behar den azkartasunarekin eta behar den sakontasunarekin, baina uste dut bidearen hasieran gaudela. Eta baikortasun horren adierazle nagusiena edo nik esango nuke badela, uste dudala, sortzen ari dela halako identitate edo sentimendu berri bat Nafarroan, badauzkana ezaugarri komun batzuk. Eta ezaugarri komun horiek dira, estatuaren autoritarismoaren aurrean ezezkoa ematen duela, uste duela Nafarroa espazio demokratiko bezala defendatu behar dela, uste duela hemengo jendeak, hemen lan eta bizi garen persona guztiek eskubide sozial batzuk izan baditugula, eta horien alde mobilizatzen ari garela. Eta etorkizuna begira, nola gustatuko litzaizuke izatea zure bizitza? Epe labur edo luze batean ere? Etorkizunean gustatuko litzaidake bizitzen jarraitzea proiektu kolektibo eta ideia personalen barruan. Eta etorkizuna hola irudikatzen dut. Komunidadean, herri honen baitan, eta amets personal eta kolektiboak ere askatzen. Orduan, holaxe, uste dut. Gudu zelai bihurtzen denean norbera, irabaztea zer da, zer galera. Nik ez dut nahi hemendik honik atera. Baizik eta bizirik, sentitzea bera. Baizik eta bizirik, Leitzara hurbildu gara gaurkoan. Mikel Zabaleta, Mirenen lehengusua ez da, zer moduz? Ongi, mentxe. Hasteko eta behin nolakoa zen, Mire txikitan? Miren txikitan ikuste dut, oso argia da, Miren, eta txikitatik nabari zitzaion oso neska argia zela, oso mugitu ere bai, eta beti bazitun ideia asko, eta okurrentzia asko, oso neska mugitu ere, esango nuke. Zenbat adineko edo urtetako tartea duzue? Adinekoa ga, 81 batekoa, eta kintakoak esaten den bezala. Beraz, bizitzan, tokatu izan zaizu elkartutak egotea, trastakeriak ere izango dituzu hor tartekan, ez da? Bakarren bat ere, bai. Anekdotaren bat kontatzeko? Txikitakoa? Bai. Hola okurritzen zaitena, goratzen naiz gaina behin beste goratu izan dugu eta parra bota izan ditugu. Gure bizi ginen etxean txikitan, kanpoko fatxada pintatu berri zeon, eta ganbaran bazeon gelatxo bat, eta ara joaten ginen, gure trastadak itea, eta egun batean joan ginen, esperimentu bat inbar ginula, eta ontzi baten sartu ginen lokatza, belarra, eta okurritu zitzaigun guztie, eta hortxe lehioan eginela gure esperimentukin, erori zitzaigun dena fatxadatik, eta fatxada pintatu berri utzi ginen, txukun. Haze bronka. Ikaragarria, bai. Bronka hartaz oroitzen gago hendiken, bai. Eta, agian erantzuna eman diazu, baina bihurria edo txintxoa zen? Etzen oso bihurri ez da, zen mugitu eta zen, esan duten bezala, nabari zitzaion txikitatik oso argi ezela, eta, bazitula, ideia asko, eta baino etzen gaiztoa edo bihurrien, nahiko txintxoa zen, bai. Eta eskola garaietan ikasle fina? Bai, nik ustot etzela ikaragarri ordu pile sartzen zituen horietakoa, baina badakit ikasle hona zela, bai. Eta txikitatik nabaritzen edo somatzen zitzaion agian politika egintzan edo aditua izango zela? Nik ustot hori, beti izan du ditula
zera asko, ez? Nola esan, inkietude asko edo txikitatik, ez? Eta orduan horrekin, ageritzen zituen nahiko salsera zela, eta gauz asko interesatzen zitzaizkiola, eta injustizien kontrakoa, eta koratzen txikitan, nintzerakit ikusten bagin txakur lotuta, saiatzen ginen askatzen, olako gauzek, ez? Orduan, politikaria edo politikan ardurak hartuko zitunik, txikitatik oso zaila da olako gauz bat aurre ikusten, baina beti izan du oso salsera. Eta uste alduzu mediatikoki ezaguna izan denetik edo bere izaera modu batera edo bestera aldatu egin dela? No ez, izaera ez. Bizi modue nik uste dut asko aldatu zaiola, asko pasatu duelako, gartzeletik pasatu da, eraman ditun ardura guzti horiekin ere bizi modu nahiko zaila da, nik uste dut bizi modu hori, baina izaera nik ez dut sumatu bat ere aldatu denik. Eta, klaro, Iruñan bizi izan da beti, eta zule itzan, zen behiztasunarekin ikusten zineten? Txikitan asko, ze gurasoak eta tortzen ziren leitzera, asteburutan, udan, eta oporraldi asko pasatu ditugu elkarrekin jostetan kale hauetan. Eta goen ere egoten egia da ez nahi bezain beste, askotan telefonoz eta gelditu nahien, gero atzeratzen dugu, eta bi nahiko salsera ganez, nahiko zai izaten dugu elkartopatzea, baina bilatzen ditugu gure tartek. Mirenen alde onak eta ez zain onak agian pertsona bezala. Bale, hori oso zaila da, baina alde onak itzen zaitu oso pertsona ona dela, konprometitue, langilea, pertsona oso positiboa, hori importanta da ere bai. Azkenen, konprometitu dezan egin ere ameslarie izan bartza, ez? Bestela, ez dut uste asko baliodunik politikan ardurak hartzea ez badaukezo izaera hori, ez? Eta, niretzako da lehengusin edo ia arreba bat bezala, orduan, nik gauz alde hon asko ikusten dizkiot, oso pertsona argie da, askotan esan dut, baina, nik hori nabarmenduko nuke, eta hori, oso pertsona ona, laburtuz. Alde txarrak, esango nuke batzutan ez dela oso puntuala, esan duten ez beti oso lanpetuta eta ibiltzen dela, egia azken aldin asko betu dula, baina esan ditu garai batzuk, berakin ordu baten gelditu, eta lasaiarren hartu beharra nun zerbezatxo bat edo kafe bat, banekin puntual ez zela etorriko. Oain hobetzen ari da, baina hori ez da izan bere alderiko berena. Beraz, eta amaitzeko nola definituko zenuke zure lehengusina? Lehen esan duten bezala, nik uste dela pertsona oso positiboa, ameslaria, langilea eta konsekuentea ere bai. Koherentea. Berriz binau, luzera. Berriz binau. Gizartearekin konprometituak izan behar gara, Miren? Nik uste dut baietz. Nik uste dut gizakia animali sozial bada eta ezin gara bakarrik bizi, komunidadean bizi gara, beste gizaki batzuekin batera eta konpromisoa horren adierazgarri bat ere bada, ez? Eta nik uste dut konpromisoak funtzionatzen du utopiak bezala, nire ustez. Eta utopiak ezin dira lortu, ziurrenik, baina oinez egiten laguntzen zaituzte. Eta nik uste dut konpromisoak berdin, ez? Laguntzen gaitu oinez ibiltzen eta bizi garen mundua pixkat hobeagoa egiten. Eta konpromisoa sari garela, nik askotan esate dut, niretzako konpromisoa ez dela hitz bat, da ekintza bat. Eta uste dute ekintza hori edo horiek egiten, persona hobeagoak eta gizarte hobeagoa ere bagarela, eta beraz, ni konpromiso zalea naiz, bai. Natura zaintzen dugu? Natura zaintzen dugu, uste dut gero eta gehiago zaintzen dugula, uste dut badela 21. mende honetako joera handi bat, baina asko daukagula egiteko. Eta mundua hobeto zaintzen ez badugu, eta natura hobeto zaintzen ez badugu, ziurrenik bizi dugun mundua erabat aldatuko da, ez? Eta orduan horretan ere asko daukagu hobetzeko, ez? Bai. Bidaiatzea gustuko duzu? Bai, oso gustuko dut, bai. Nora joango zinateke holako opor berezi batzuetara? Opor bereziak. Nire gustatuko litzaiake asko jutea noizbait aukera baldin banu Palestinara.
Eta ez bakarrik herri palestinarrarengatik interesa dudalako, baizik eta zonalde horrengatik. Iruditzen zait argi berezia daukan toki bat dela, irudietan ikusita bakarrik eguzkiak ezberdin uste dut jotzen dula, eta uste dut horren atzean egon beharko lukela arrazoi bezala mendebaldeko hiru kultura nagusiak toki berdinan jaiotzeak, ez? Beraz, iruditzen zait toki magikoa izan behar dula, eta asko gustatuko litzateke horrera noizbait jutea. Bai. Egun bateko ateraldietan, mendia ala hondartza? Biak ditut gustoko. Igual urteko sasoiaren arabera. Udaberrian edo azkenean, mendia. Baina udaran igual hondartza. Ez dakit, biak. Herria ala hiria? Herria tarteka juteko eta hiri txikia bizitzeko. Beraz, herri txikia edo herri handia? Herria handia, eske gustatzen zait ere kale giroa eta olako gauzak, orduan zaleagoa naiz hiri txikiaren aldekoagoa, bai. Edo herria handia, bai. Mitozalea zara? Bueno, bai, hainbat gustatzen zaizkit, bai. Bai biografia oso interesgarria daukaten personak, edo baita ere sekula existitu ez diren mitoak, ez? Personai mitologikoak eta hemen Euskal Herrikoak edo hoien atzean dagoen magia gustatzen zait, bai. Irakurtzeko liburu bat? Eske asko daude, baina, bueno, ez dakit Euskal Herrian azken urteetan idatzi den liburuen artean gehien gustatu zaidanetakoa eta beti aholkatzen dudana Arkaitz Kanoren Twist izango litzateke. Eta ez dakit klasikoen artean, El Principito eta edo Printze Txikiaz maite minduta egon naiz beti, ez? Asko gustatzen zait. Eta kanporago begiratuta, igual Eduardo Galeanoren El libro de los abrazos, gomendatuko nuke. Hori irakur daiteke 200 aldiz eta ez zara sekula aspertuko. Bai. Abesti bat? Bueno, pues berri txarraken berriz minau, nik uste dut kanta horrek asko markatu nindun eta kriston bizindarra transmititzen du eta izugarri gustatzen zait. Sukaldari trebea zara, Miren? Egia esan behar baldin badut, ez. Ez naiz bat ere sukaldari abila. Gustatzen zait jatea eta beraz sukaldatzen dut. Hori da nire aitzakia, baina ez nahu erlajatzen eta ez zait gustatzen horretan denbora pasatzerik. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Pentsatzu, baietz, eta, bueno, nik uste dute Euskal Herria bezalako herri batean bizitzeak bizipoza ekarri dezakela, eta gero jatoki zehatzagoetan, niri Iruña ere asko gustatzen zait bizitzako. Bai. Lasai eta ongi egoteko toki bat? Pues, pentsatzen dut adibidez hau, bera, Iruñako inguruak, Arga ibaiaren inguru hauek oso politak dira, hor bilatu ditzakezu txokoak lasai egoteko eta zure buruarekin edo irakurtzen edo beste norbaitekin, eta bueno, eta gero pues, Leitza herriko txokoren bat ere oso gustoko dut. Bai. Lasai eta ongi egoteko egoera bat? Igual hori ez, bai ertz batean eta zuaitz baten pean eguraldi onarekin. Bai. Ze paper du euskarak zure egunerokotasunean? Esango nuke, nire ama hizkuntza da eta hizkuntza oso garrantzitsua da. Hainbat eremutan ez naiz euskaraz bizi, ezinezkoa da, Iruñan hainbat eremutan euskaraz bizitzea, baina uste dut euskaraz sentitzen dudala. Eta euskaraz sentitzean hitz batzuk politiagoak dira euskaraz. Esaten baldin badituzu, ez? Ez da berdina esatea te quiero edo maite zaitut. Ez berdinak dira. Orduan, seguraski ama hizkuntza dudalako, nire pentsatzeko modua, nire hizkuntzari oso lotua dago. Eta bereziki, sentimenduak adierazteko une horretan, ez? Ze pauso edo aurrera pauso uste duzut eman beharko lirakela euskararen normalizaziorantz joateko? Nik uste dut bi gauza. Lehenengo gauza da euskaldunak onartu behar dugu ez gaudela egoera normalizatu batean, eta beraz konpromisoa eskatzen dula ere euskararen aldeko hautuak, eta horrek batzuetan lan eskerga handiagoa ere eskatzen dula, baina gauzak benetan normalduko baldin badira hori eskatzen digula, ez? Eta hori onartzea eta horreri aurre egitea. Eta bigarrena nik uste dut oso importantea dela
aldarrikapen hori etengabe presente egotea, ez? Nafarroan ez daukagu indar harreman politiko nahikoa, euskararen normalizazioa erabatekoa bilakatzeko, eta indar harreman berri hori sortzeko modu bakarra da gehiengoak hala nahi duela nolabait adieraztea, ez? Eta orduan nik utziko nioke administrazioari edo gora begiratzeari eta galdetuko nioke gure buruari nola egin dezakegun hori behetik gora bulkatzeko, ez? Eta uste dut hor nahiko lausatu dela azkeneko urteetan, eta uste dut hor berriro ere lehentasun maila hori hartu beharko lukeela auzi horrek maila horretan, ez? Eta bukatzeko nik euskararekin ere uste dut beste salto bat eman beharko genukela, ez delako batzuen edo besteen eskubide edo privilegioen kontu bat, demokrazia kontua ere bada, ez? Eta demokrazia bezala landu beharko genuke, ez? Eskubide berdinak herritar guztientzat. Zergatik nire ilobak kilometro gehiago egin behar dituzte aurreskola batera euskara zuteko. Berdinak izan beharko liratekenean ume guztik, ez? Edo adibide hori bezala beste bat. Orduan iruditzen zait demokrazia kontu bezala kokatu beharko genukela eta ez identitate gai bat bezala, ez? Nola gustatuko litzaizuke izatea mundua 50 urte barru? Pues askoz ere hobeagoa. Pentsatu dut perfektua ez dela sekula izango, baina askoz ere hobeagoa. Eta nik uste dut garai hauetan batek esan zuen eta arrazoia du, azkartze historiko bat ematen ari da. Gauzak oso azkar aldatzen ari dira munduan eta gure herrian. Oso azkar. Zinez, inork ez daki hemendik 2 urtera nola egongo den Europar Batasuna. Zinez, inork ez daki Espainian estatua nola egongo den hemendik 2 urtera daukaten korrupzio krisiarekin, monarkia krisiarekin, lurralde krisiarekin, ez dakigu. Eta baloreak ere oso azkar aldatzen ari dira, ez? Orduan, niri gustatuko litzateke azkartze horretatik zerbait berria eta polita ateratzea, ez? Eta osartzen da pixkat denon ahalegina, ez? Harremanak lantzeko moduak herrietan, hirietan, uste duzu egokiak direla? Bueno, nik uste dut gizakiak harremantzen garela, ez? Beti harremandu gara, gizakiak gara eta komunitatean bizi gara, orduan beti daude gauzak hobetzeko, nik uste dut dena itxurakeriak direla, gainetik kendu behar direnak. Igual jendeak normalen izango du, orain teknologia gehiago erabiltzen da, gutxiago, ni ez naiz oso teknologia zalea, baina diritzen zait hori ez dela oinarrian dagoen kontua. Gehiago da, itxurakeriak eta horrelakoen gainetiko harremanak sortzeko aukerak sortzea, ez? Eta horretan, bueno, aritzea. Zoriontsu izateko errezeta bat? Zoriontsu izateko errezeta bat. Bueno, ez dut uste errezeta bat dagoenik, baina uste dute zoriontasuna jarrera bat dela, ere, ez? Eta, bueno, nire gustatzen zaizkit asko txinatarren proberbioak. Eta horietako batek esaten du, batzuetan zoriontasunaren oinarrian irribarrea dagoela. Eta horrazkenan esaten duena da, jarrera bat dela. Irribarre batekin aurre egiten badiozu bizitzari, seguraski errazagoa izango da, ez? Zoriontsu sentitzea, behintzat, ez? Orduan, bueno, ez duko gara hori aplikatzen, a ber, bai. Miren Zabaleta, 3 hitzetan. Ez da galdera zaila, ez? 3 hitzetan, pentsatzen dut esanekoa, naizela, kaskagorra ere bai, eta ez dakit hurbilekoa edo, bai. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.